Y vamos a aprovechar esta última parte de la jornada para conocer otras iniciativas que, sin lugar a dudas, aportan a este caudal de conocimiento y de experiencias de las que todos y todas vamos a seguir nutriéndonos. Seguidamente, vamos a conocer el proyecto Sare Morea eta bere koordinatzailea den Onintze Amezagak egingo du honen aurkezpena. Un proyecto de Cruz Roja coordinada, como decía, por Onintze Amezaga, cuyo objetivo principal es precisamente identificar y conocer el alcance de las violencias contra las mujeres y hacer esto, además, a través de un trabajo de sensibilización con una mirada también nuevamente muy amplia que incluye a las personas mayores, a los profesionales y también a las personas voluntarias, al voluntariado que colabora con la organización. Por lo tanto, vamos a ver en qué consiste esta red, Sare Morea, eta berari emango diot hitza, Onintze nahi duzunean, zurea txanda eta holtza, eta guazen ikustera, zertan datzan. Bale, egunon dan hori, eta hasi aurretik eskerrak emon gure dotzedaz emakunderi, izaskun lahen da buru eta bere talde guztiari, aukera hau emoteagatik Gurutze Gorriak ordezkatzen dudan erakundeak egiten dauen lana, hemen zauzen guztion, pertsona guztiekin partekatu ahal izateagatik, ez? Gure proiektua Sare Morea deitzen da. Eta, izen hau eman genion, Gurutze Gorria badakizue erakunde itzela dela, pertsona askok eta askok egiten duguna, bai langileak, ordaindutuak dauzenak, eta bai profesionalak bai voluntariotza egiten dugunak. Gauza asko egiten duguz, batzuten pentsaten dute lar egiten duguzela. Badakizue gauza asko egiten duguzen pertsonak eta erakundeak normalean oso onak ez gara, ezetan bere igual konkretuki ez. Baina niretzat importantzia dau egiten duguzela. Egiten duguzela. Monikak lehen komentau dau ez, nola honek praktika honak bultzatu behar dugu zen, eta egiten dugu. Ez dakite erarik onenean, baina uste dut emaitzak onak direzela, egin izan dugula, egiten ari garezela eta jarraituko dugula egiten, ez? Hemen hirugarren hileran dago Victor Gutiérrez, Gurutze Gorriko presidentea, eta berak askotan esaten dau, ez? Lo tenemos que hacer, egin behar dugu, ez? Gauza asko egiten dugu, baina hau bai gure ardura da eta egiten dugu. Sare Morea, nola jaiotzen da? Sarea sortu nahi izan genduen, ez? Sare more bat. Esan dudan moduan, Gurutze Gorrian, badauz erabiltzaileak, gure ateetara etortzen direzenak laguntza bila, badau voluntarioak garezen talde itzela, eta danon artean, sare bat sortu nahi izan dugu, adineko emakumeen indarkeriari kontra egiteko, ez? Orduan izena horretatik dator Sare Morea. Zer da definizioa, ez? Sare Morea, Bizkaiko Gurutze Gorrian sortu den proiektu bat da, 75 urte, baino gehiagoko emakumei violentzia matxistak detektatu eta prebenitzen laguntzeko, ez? Laguntzeko. 2017 garren urtean hasten da, hemen, Bizkaiko lurraldean, eta, Gurutze Gorriak garatzen duen gizarte esku hartze planaren barruan, ez? Komentatu dudan moduan, erakunde itzela da, eta gizarte esku hartzea bada departamentu bat, ez? Beste askoren artean. Eta konkretuki proiektu hau hemen jaioten da, ez? Gero, 2018, 19 eta 20 garren urteetan, Gipuzkoa eta Arabako lurraldeetara zabaltzen da,
Eta bai esan behar dut, lehen esan dudan moduan, emakundek diruz lagundutako proiektu bat dala, eta eureri esker bai egin izan ahal dugula. Nola sortzen da proiektua? Egia esan oso era xume batean eta apal batean, gure egunerokotasunean sortu zen. Gizarte eskuhartze planaren barruan pausoka dago. Pausoka adineko pertsonen arreta zentru bat da. Gurutze Gorriaren barruan badakogu, hori, un punto de atención, arreta zentru bat eta adinekoetzat da bakarrik. Zentru honen berezitasunik handiena adinekoei laguntzen eskaintzen deutzi dela da, ez? Pertsona asko, eta gero eta gehiago, gure ateetara hurbiltzen da, euren bizitza profesionala amaitzen danean, beste pertsona batzuei laguntza eskaintzeko. Eta horrek badako bere garrantzia, ez? Edadeari buruz hitz egin dugu eta hitz egin izan da goizean zehar, ez? Adineko pertsona batek beste adineko pertsona bati laguntzerako orduan, uste dugu oso garrantzitsua den gauza bat dala, ez? Zenpatia azkenean edade ezberdinetan sortu alda, ez? Euren artean, baina guk bai uste dugu ziurantzean, edade bardinekoak direzen pertsonen artean hobeto ulertuko direzela, ez? Horrek ez dau gure esan, pertsona gazte batek ez dauela ulertuko adineko emakume bat, ez? Baina ziurazki, euren artean errazago izango da sarea sortutea, ez? Euren bizipenak eta urteetan zehar jaso duten hezkuntza eta bizipenak antzekoak izango direzelako. Pausokan, ekintza ezberdinak egiten dabez, sartze osasungarria indartu, estimulazio kognitibo tailerrak, mendekotasunari buruzko prestakuntza ekintzak, informatika, telefonozko jarraipen deiak, agenda eta gripea bezalako txertaketak gogoraraziz, eta abar. Honek zer esan nahi dau? Gure voluntariotzak egunero hitz egiten dauela biktima izan aldiren beste emakume batzuekin, ez? Hor, erlazio bat sortzen dela gure voluntarioaren artean eta gizartean dauden pertsone ezberdinen artean. Bolondrez, langile eta erabiltzaileen arteko eguneroko harreman horretan, biolentzia matxista argi eta garbi ikustezina dela 65 urte baino gehiagoko emakumeetan hainbetetan esaten da. Eta horrez gain, emakumeen ondoezin sentipena familia bueltan ere. Hau izango zen proiektuaren enbrioia. Emakumeen ondoezina biolentzia matxistarekin bateratua, ez? Hori da gure deietan, momentu askotan entzuten dauriena gure voluntarioak. Orduan, pertsona horiek, erakundera trasladatzen daurie, eta hor, hasten da, sare morea. Hori da, egunerokotasun baten edo elkarrizketa batzuetatik sortutako proiektua da sare morea. Erakundeak duen emakume eta gizonen arteko berdintasun planaren barruan, beharrezkoa ikusten da baita 65 urte baino gehiagoko emakumeen artean biolentzia matxista detektatu eta prebenitzen lan egitea. Esan dudan moduen, erakunde itzelagarez eta momentu honetan bigarren berdintasun plana lantzen ari gara eta hor bere bai, barneratu gura izan dugu, voluntarioen artean detektatzen ditugun gauza ezberdinak, ez? Eta kasu honetan, 65 urte baino gehiagoko emakumeen arteko biolentzia ere bai, gure ekintzen artean sartu dugu hau lantzeko. Zein da gure helburu nagusia?
65 urtetik gorako emakumeen artean indarkeria matxistak prebenitzeko estrategiak identifikatzea, sentsibilizatzea eta bilatzeaz gain emakume ezberdinen arteko sarea sortzea. Besteak beste, ahalduntze egoera garatzeko, gizarte bazterketa ekiditzeko eta baita ere bakardade sentimendua saihesteko. Eta azken puntu honetan, reflexio bat egin gura dut, ez? Bakardadea sentimendua saihesteko. Eta hori bai ikusten dugu gure gizartean eta gure ateetara etorten diren pertsonen artean bakardade sentimendu bat dagoela. Bakardade sentimendu bat dagoela. Eta guk sarearen bitartez eta hainbat ekintzaren bitartez pertsona horiek bakardadearetatik ateraten doguz. Askotan gertatzen dena da, gure familian zer gertatzen zaigun kontatzea kostaten jaku, lotzarren edo ez dakit, gauza diferentearen eta gure moduko erakunde batera eta, hirugarren sektorean hainbeste pertsonei arreta ematen zaienean gauza ezberdinekaitik, bai etorkina izanagaitik, bai gauza askogatik, pertsona horiek bere bai, naiz eta bere buruan ez autoidentifikatu genero violentzia jasatzen dauena, sare batean sartuten dire eta hor, bai reflexio bat egiten daurie, aurrekoak ikusita beste batzueri bai gauzak pasten dakiezela, normaltasunez tratetan direzela, eta eurena bai, naiz eta ez helerazi edo ez berbain horri buruz, reflexio bat egiten hasten direz, eureri bai, era batean edo bestean, eta kasu honetan genero violentziari buruz hitz egiten, igual zerbait gertatzen ari zaiela, ez? Zein da erabiltzen dugun metodologia? Hezkuntza eta sentsibilizazio saioak pertsona nagusiekin. Gurutze Gorriak dituen asanblea ezberdinetan. Eta bertan gai ezberdinak lantzen dira. Hemen, asanblea hitza asterizko batekin jarri dugu, Gurutze Gorrian asanblea eta hitz egiten dugu, emoten da mundu guztiak jakin behar dauen zer dan asanblea bat eta azaldu ingure dut. Asanblea izenitez da arreta puntu bat. Eta guk arreta puntuak ditugu Euskadi guztien, ez? Eta proiektu honetan gauza garrantzizkoa da. Ze Bilbo batean, Gasteiz edo Donosti bezalako hiriburu batean, genero violentzia jasartzen duen emakume batek, ez dau bizi landa eremuko pertsona batek bizi dauen moduen. Orduan, sentsibilizazio saioak egiterako orduan, ez da bardina Bilbo edo Mungialdeako herritxo bat edo Arabako herri txiki bat, ez da bardina. Orduan, kasu horretan bere bai uste dut, gure erakundeak lan handia egiten dauela, ze gure voluntarioak toki ezberdinatakoak direz. Eta bakoitzak bere herria ondo ezagutzen dau, eta bere herriagaz bere gizartea ondo ezagutzen dau. Eta horretan laguntzeko, guk pentsatzen dugu gizartea ezagutu behar dela, ez? Emakumeen aurkako indarkeria motak, genero indarkeriaren zikloa, emakumeen aurkako indarkeriaren arloko mitoak, udal foru eta autonomia mailako baliabideak, tratu onak sustatzeko jarraibide eta jardunbide egokiak, horrek izango ziren lantzen direzen gai ezberdinak. Baina horrek ez dau gura esan, tailer horietan beste gai batzuk urteten direzela. Askotan beste guretzat ezagunak ez direzen gaiak urteten direz, eta horretan imiten dugu fokoa, hortik laguntzeko, bai? Sare morea inkesta batzuk bere egin gendu zen. Pausokatik, telefono bidezko 284 galdetegi, 65 urtetik gorako erabiltzaileei adinekoei zuzendutako programetan.
Emakumeen kontrako biolentziari buruz berri emateko triptikoak. Tratu honei buruzko tailerrak. Haurtzaroa eta gazte denbora gogoratuz talde dinamikak. Sistema patriarkala, hezkuntza matxista, erlijioa. Adineko gizonentzako sentsibilizazio jardunaldiak. Hemen bere bai, etenune bat ingure dotez, ze uste dut oso garrantzitsua dela. Eta behar bada ez dugula nahiko egiten ez. Ez do komenta hasikeran, baina guk Murgibe kontsultorarekin euren laguntza bebai jasoten dugu, eta eurek, tailer horretan dauzenean bebai, ikusten daurie, gizonezkoen partizipazioa ez dala guk espero duguna. Ez dala guk espero duguna. Eta horretan bere lan asko dakogula eiteko, ez? Igual Bilbo eta hiriburu handietan, parte hartze gehiago egon alda, baina beste eremu batzuetan ez da gizonezkorik ez, edo kostetan da honetan jardunaldiak antolatzea. Gero barne komunikazioan ere espotak zabaltzen ditugu, eta pandemia garaian eta webinar sare morea ere bai bultzatu gendun. Eta emaitzak ez, zeintzuk direzen lortu izan dugu zen emaitzak. 65 urte baino gehiagoko emakume voluntario langile eta erabiltzaileen artean, genero biolentziaren errealitateari buruz berri ematea ez, hitz egitea eurekin, honi buruz eta normaltasunez gai hau tratatea. Emakumeenganako biolentziari buruz berdintasun eta prebentzio gaietan sentsibilizazioa. Emakumeen aurkako indarkeria motak eta horien adierazpen ezagutzea eta identifikatzea. Hau ere, ni baino lehenago hitz egin duten pertsonak hainbetetan esan da hori ez, azkenean identifikazio lana esentziala da, zen norberak bere burua ez badau identifikatzen hau gertatzen ari zaiola, gatza izango da lan horretan aurrera egitea, ez? Tratu onak sustatzea, jarrerak, balioak, komunikazio estiloak eta abar. Emakumeenganako indarkeria prebenitzeko eta hartatzeko dauden baliabideak ezagutzea. Adineko emakumeen artean genero indarkeria prebenitzeko hainbat estrategia planteatzea. Bideo laburtxo bat jarriko dotzuet, bera sare morea proiektuan parte hartu dauen pertsona bat da, eta, azkenean, berari eurei entzutea be, balore importantea bat da. Eurek dira protagonistak, gure protagonistak, ez? Buenos días, Paqui. ¿Cómo llegaste a participar en los talleres Sare Morea? Buenos días. Pues me enteré porque me hablaron unos chicos en las escaleras de mi casa ofreciendo, digo, ¿qué venís pidiendo? Y dije, no, venimos dando. Entonces subieron a casa, estuvimos hablando de cómo nos las ayuda, de cómo hay talleres, cómo hay de todo. Entonces dijimos, pues vamos a ir a ver cómo está la cosa. Y la verdad, encantada, encantada. ¿Y qué te ha aportado participar en estos talleres aquí? Enterarme de muchas cosas. Enterarme de muchas cosas, pues eso, porque nos explica muy bien. Nos han dado también de que cuidado con la gente que nos llega a casa, nos han avisado.
la verdad, me ha aportado muchas cosas. ¿Animarías a alguien a participar en los Sí. talleres de Morea? Sí. De hecho, ya he traído a una amiga, sí. Y mi hermana. Bueno, hor ikusten dugu oso era normal batean zelan berak esaten dauenez, enterarme de muchas cosas. Eta hori bebada, ez? Enteratu behar gara, jakin behar dugu, ez? Eta berak oso normaltasunez esaten dauna, he traído a una amiga. Bueno, sarea handitzen doa, ez? Gure erronka, aurrera doa. Eta azkenean, importantea da, eta azpimarratu gura neukena da, voluntariotzaren garrantzia. Sentsibilizazioa eiteko momentuen. Gero eta pertsona gehiago dakoguz adinekoak, osasunez oso ondo daudenak, eta bere bizitzan, behar bada, bera lanagaitik edo beste gauza askorengatik lagundu ahal izan ez dutena honelako gaietan, ez? Eta aukera dauela norbera jabetutako zer gertatzen ari zaion, eta honegaz batera beste pertsona askori lagunduteko, ez? Adineko pertsonak dutena euren lepo darama bizitzako gauza asko. Pertsona gazteak, esperientziagatik edo urteak ez dutzelako denporarik emon ondino, hori ez daukie. Eta adineko pertsonak bai. Eta uste dut horretan, voluntariotzagaz egiten dan lana oso garrantzitsua dela. Beraiek denbora gehiago daukate teorian, ze, danak dabiltzez ez, hiloben atze, batara eta beste, baina, teorian denbora gehiago daukie. Eta nik uste biktima diren emakume horiei laguntza itzela emoten dotzela, pandemian ikusi dugu telefono deiekin, eta bakardadean ez sentitzea oso garrantzitsua dela, eta azkenean laguntasun hori ematea guretzat importanteena dela. Eta amaitu baino lehen, Gurutze Gorriaren, gure erakundearen leloa esan nahi dizuet. Pertsonengandik gero eta hurbilago egotea. Hori da gure leloa. Eta lelo honegaz amaitu gura dut. Sare Morea proiektuagaz emakume nagusiei laguntza emon gure dotzegu, eta euren alboan egon nahi dugu hurbil. Egon gara, egoten ari gara, atzo hasi dira Gasteizen aurtengo Sare Morea proiektuak, eta espero dugu aurrerantzean bebai jarraitzea lan honetan. Erronka itzela da, uste dut, hirugarren sektorean gauden erakundeak bebai apostu egin behar dugula gai honetan, eta gutxi asko eskerrak emon edan hori.